aitairi launtzen hasi gintuen gu, kajak eman, kajak ekarri, beak ezti eta beak entzezieken, egu gartuta pixuek arretilean da eman itxiginean, gero pixkanaka, gustatu ikendeko idea, eta erlezain elkarten kursik eta joatea iz, liburu batzu irakurtzen dituk, gero interneten gauzak asko zaudek, eta pixkanaka ikasi ikendek, urtero kursik ematen beste izaten dek, erle elkarten, asko ikasten dek, dakin jende asko zeok, gero erlezain batzukin hitzein, bakoitze bere gauzek esan itizki, trukok, pixkanaka horrela. Guzazkeo erlauntza zazkeo, asko ez dituk, baina gutzako nahikoa du. Herria iritsieaneako, aurrena beko kaja berbatzen dek, garbitu, txukundu, argizari berri jarri dena, gehienak, denak ez, barrutiken 3-4 berri jartzen zaiok, eta gero indarren daudenen, goiko altzan jartzen zaiek, erleak ez die jarri dezaten. Importantena txukuna eta garbi izatea dek, gaitzegiz izateko. Eta iritsi zaiok, erlezainen arazoa dela, listor asietikoa, baina nahi ala etzai iruditzen. Dena erlezain bizkar gehatzea, ez dek bat ere etzekiat ez. Baina Espainien iritsi zaiek hor Euskal Herrin hor goien daun arazoa daula, beak ebate ez ditu bezerra iten nahi, oain asko mutxutuk hemen Euskal Herrin asko mutxutek, diputazioa eta gobernuk eta asko mutxu ditu, baina horrekin etzai zenbataineko kontra ingo ote zaion ez. Mina handi iten nahi dek, jendea Irun aldean, Oiartzun aldean, mina handi hartuta zeok. Erdi baino erlautz gehiago akabatu zizkiotek eta martxa honetan ondorio txarra ikusten dizkiot. Erleak akabatzen ditulako ez. Aurrekaldean zai egoten dek noiz iritsiko zai, eta iristeien barrua sartu horretiken eman iken dizki berarekin. Burua, kentzeziok, atzekaldeko parte eta tripek jate zizkio. Barrungo erlea ikusten duen kanpon listorra dabilela ez duk ateratzen. Ikaratuta gelditzen dek eta ez dek ateratzen. Eta ez bat ateratzen janiturri getzaukak. Eta pixkana gozo zilko duk. Horregatik, txarra listorra. Trampa batzu jartzen dizki hau arrabatzeko. Ardo txuria, garagardoa eta siropea bota, eta bastante eraginkorra du. Baina, berarekin ez dik akabatzen. Baina, min gutxio ingo dik. Baina, martxoan da apirilen erregine batzuk giltza bali maiteo, kabiatzo gutxio. Hortik aurrea, feromona bat bila zebiltzatek, errele elkarten, bilatzen ez duten bitarten, bakoitzak nola ala, hola jarraitu beharko diegu.